Eta Joanes. Bueno, azkena bidaiatzeko modu asko dago eta azkenaldian ba baserrietan ba horrelako gauzak egiten dituzte eta ba baserrian lan batzuk egitearen truke, ba gero egun osoa ba jun daitezke alde bestera eta ikusi nahi dutena ere bai. Baina baserrian lan batzuk egin behar dituzte. Oiana baserritarrak, ba, esaten dio, Joanesek aurten aukera hori hortaz baliatu da, eta esaten dio Oianak, ba, zelan egin behar dituen. Lehenengo egunean esan zion, eta oso ondo, oso errez egin zituen. Bigarren egunean ia lankarga astunagoa, eta hirugarren eguneko entzun duenean, Joanesek esan dio, hau ezinezkoa da, nik ezin dut. Aber, zer gertatzen den. Oporrak nahi nituen hori arrazoia, horregatik zapaldu izaleko goia, beak atera edo hortik kendu loia, ni bisitaria naiz ez zure morroia. Ni bisitaria naiz, ez zure morroia. Gazteak du sasoia, ikaragarria ta aze gaitasuna, lanean jarria. Belar biltzea alda horren lan larria, ajearekin ez da batera garria, ajearekin ez da batera garria. Ona iritsi nintzen, tonto bezain ergel, oporrak pasatu nahi, nituenak epel. Baserrira helduta, atorreta txapel, dirudik utzi dazu bidea Isabel, dirudik utzi dazu bidea Isabel. Ona etorri zinen telapean truketa lan gogotik egin beharko zenuke. Gazte garaia zer dan badakigu guke, ta gero auzolana goraipatzen dute, ta gero auzolana goraipatzen dute.
hori goraipatzen dut, lagunen artean benetan oso modan, baita giza artean. Behi artera bidali, ta beldur betean, bakarrik ikusi nun milkan paketean. Bakarrik ikusi nun milkan paketean. Benga, benga ez altzeun den, zu euskal festen zai, suspenditu aurretik, horixe zen doai. Beiekin beldurtuta zabiltza orain ai, ez altzen dun Iruñan entzierroan ai, ez altzen dun Iruñan entzierroan ai. Hauek miurak baino, haundigoak dira, egunen amarrordu, lanean guztira. Behiei ta belarrari tira, eta zubitartean amakan begira, eta zubitartean amakan begira. Bueno, oreka baten ondo komeni da, traktoreak inoa, zuk belarrak jira. Eutxi azken txampada, hiru fardo dira, ta gonbidatzen zaitut sagardotegira, ta gonbidatzen zaitut sagardotegira. Etorri Andoni, eta bi edo hiru berso kantatzeko gaia hauxe. Zorionez edo zoritxarrez, gaieno badakigu, aurtengo Europako futbol txapelketak izonezkoena, Italiak irabazi duela. Inglaterrak galdu egin zuen finala. Ba, Erresuma Batuko indarkeriaren aurkako erakundeak ikerketa bat egin du, eta dirudienez, 128 igotzen da emakumen aurkako erasoak Inglaterrak galtzen duenean. Han bakarrik. Ba, jakingo duzuen bezala, aurtengo Europako gizonezkoen futbol txapelketa Italiak irabazi du, finalean Inglaterrari irabazi zion. Ba, Erresuma Batuko erakunde batek, indarkeriaren aurkako erakunde batek, neurtzen du, ikertzen du hori, eta dirudienez, 128 postutzen da, igotzen da, emakume jasaten duten tratu txarra. Horrelako kasotan, Inglaterrak galtzen duenean. Han bakarrik gertatzen da hori. Datuak datu ditugu baina, zeinek ez ditu aditu. Futbole maitza ta indarkeria, nola leike ola bitu. Gizonezkoa naizen aldetik,
nola ez lotsa gorritu, hau Inglaterran pasatzen data, hemen ere ez harritu, gizonezkoan letxe txar denak, Andreak jasaten ditu. Dirudienez datuak mintzo, ta mintzo zaizkigu ozen, maiz pentsatu dut egoera hau, guztiz iraultzera goazen, gizonezkoa da erruduna, ez da zaila izendatzen, segiko degu datuekin da, eraso pilak zenbatzen, gizonezkok lan latza dugu, gure buruak sendatzen. Ze gogorra den futbolagatik, horretara iristia, motiboren bat izan liteke, bestia edo bestia. Gizonezkoen hartasun hori, ez alda gauza tristia, inglesen ganda gainontzekotan, ez ted jarriko guztia, nik ondo-ondo zaindu behar dut, nigan dagoen piztia. Bueno, etorri Unai, Joanes eta Nerea. Bueno, pentsatu berko deu, gaur baino eguraldi hobea, askoz eguraldi hobea, eguzkitsua, eta bi hauek, Unai eta Joanes, etzanda daude. Unai itzalean, etzanda dago, eta Joanes eguzkitan. Elkarren handik gertu, baina eremuak desberdinak, hau itzalean, eta Joanes eguzkitan, etzanda. Eta inguruan darabilte Nerea Eulia Undia handabil bien inguruan ziztada nori egin begiratzen eta ziztada nori egingo aztertzen. Bat itzalean bestea biztan, niretzat biak antzeko. Gaur antojotxoa ipini zait soli sombra bat hartzeko. Soinua egiten eta pentsatzen Nerearen aleginak. Askoz gehiago molestatzen dit siestarik egin ezina. Soli sombra bat hartu nahiean brunbrunka da bilgeri izan. Niziztatu ninduen azkena koma etiliko zilzan. Bueno, pixkat gutxiago ere izango zen hori tira.
Lehen ikutzi dazu kontatzen sekretu bat belarrira. Soli sombra bat nahi baduzuzuk, hartu unai urduria. Buruan berak biak baita hauzka, bai beltzata bai txuria. Beraz nigan abialdu nahi duzu egalarik katxarroba. Ni naiz zarra ta kanosoa zu gaztea ta arroba. Dirudien ez desberdina da zuen adinen tamaina. Baina hemendik antzerakoa bion izerdi usaina. Ni baserrian muskuloz oso, fuerte jarri nintzen aizu. Hemen ez dena sartu ezkero, igual puskatuko zaizu. Sistema bat behar da ez hurbiltzeko piztia hoiek gugana. Nik babalurriña askatu dut eta badoa zugana. Dirudien ez argiak dira nik baino gehiago dakite. Baina bada ezpada prestatu betadin eta afterbite. Unaiagian egin beharko genuke gaur elkarlana. Altxatu biok ta egin dezagun akatzeko auzolana. Berrogeita piku urtu ebete ditut nik orantxe aizu. Gazte eta indartxu azuzara eta defendan azazu. Bueno, nik ere martxan jarriko dut nik laster txertaketa. Ez dena oin zeuek aukeratu Pfizer zein AstraZeneca. Ozka egiteko txertoarekin, baina aizu ez dut uste. Nere arena igualez baina zure hartuko nuke. Pazientzia handiz hortxe ego naiz honi begira begira. Ta mugimendu azkar batekin enborraren kontra hilda. Bueno, etorri Maialen. Eta bi edo hiru bertso kantatzeko gaia hauxe. Badirudi azkenaldian izugarri ugaldu dela, izugarri aberaz direnek, ba espaziora koldeia abiatu dutela, nor iritsi urrunago eta abar eta abar. Bestea beste, ba horretan dihardute Virgin konpainia aereko buruak, Amazoneko buruak eta Teslako buruak. Nor iritsi lehenengo espaziora. Nor lehenengo, nor gorago, noren bila, zeren iesi, ez dakigu galdera asko. Oher Maialen, bi edo hiru bersotan. Hiru
irubita bat konta atzera. Eta sortu den kepila, orkoetea atmosferara, ikuskizun marabila. Baina eginik irakurketa, zorrotza eta abila, Tesla eta Virgin eta Amazon azenolako kuadrila. Zukutu dute mundua eta zerjan gehiagoren bila. Zerjan gehiagoren bila. Pandemia garai denean ere, aberasteko borrokan, aizen bat txampon sortzen dituzten oien negozio errotan. Gure mundua, sua takea, bizirauteko erronkan, ta oiek Marte, Venus, Jupiter konkistatzeko borrokan. Aberatxenak salbatzen dira, baten bat salbatzekotan, baten bat salbatzekotan. Pentsa dezagun akaso gauza izan leikela bestela. Badi joala koetea ta ara sorpresa itzela. Zerbaiteko ker funtzionatu du, bidaia izan da ustela. Gure mapatik desagertuak Virgin, Amazon ta Tesla. Neregatik andoa zelata, bertan gera daitezela. Bertan gera daitezela. Aik ez daki, baina Maialenek berriz etorri behar du, Andonik ere bai, eta Oianak ere bai. Bueno, ez da erresa gure hirietan aparkatzea. Sarritan egiten du Andonik, hartu bere furgonetan gainean beti ematen du eskailera bat, eta Zamalanetan, karga-deskargan, aparkatzen du beti. Eskailera hori gustatuko erabiltzen, baina beti darama gainean. Eta justu, karga-deskargan, Oianan dendan aurrean aparkatzen du. Gaur ere egin du hoxe, etorri da Oiana bere dendarako generoarekin, eta bigarren lerroan, bigarren filan ari da, karga-deskarga lanak egiten. Maialen ugalzaina begira zegoen, zer gertatzen begira dago, inguratu da, etan nun ikusten duen Andoni taberna batetik korrika datorrela. Aber, zer gertatzen dan edo
ze nola konpontzen dezuen arazoa. Karga i deskarga da hor seinalatua, baino ez da entenditzen nonbait mandatua. Udaltzainan atzetik korrika tratua, badator han gizona ondo kargatua. Kargatu da gizona altzuen pixuna, horrezin zala utzizuk badakizuna, ta ondo ustea zure erantzukizuna, batari multa eta bestea isuna. Furgoneta horruzi egindet aproba, hau beharra genuen hau ez gendun moda, legeak dioen ez taberna hori onda, deskargatzera joan naiz larriak nengo onda. Neri multa jartzeko ez tezuk hemenik, ta jarrita ez uste pagatzen detenik, aparketzeke ustu alko nukenik, barazki kajak usten lagundu bazenik. Barazki kajarikanik ez detikusi, zu erdi eskutsik hemen zenbat hauzi, eta erri honetan berrizun nagusi, berreun metro eiteko kotxe eta guzi. Ibilera ez baitet bat ere txukuna, hori ulertzaidazu udaltzaikutuna, ondo begirazazu ondo handezuna, lore denda du baina jabea asuna. Gainera katxondeo betearen prendan, kaja mordo bat utzi ditut aurrez dendan, nere multa jartzazu beste horren zerrendan, ta zaldu eskailera nora igotzen da. Honek lanik ez duein urtetan barrena, hau taberna zulora juan da aurrena. Handikona ziztuan zekaren errena, karga honek izaten du berak dakarena. Itzak neurtzeko eman nahi dizut aukera, alkatean nik lagun baitaukat gainera, funtzionaritza ere degu eskailera, orain sargenta zera nalaizter kabozera. Total dana aitzaki batekoz besteko, sinistuko degunik ez tezu usteko, eskailera jartzen du denok sinesteko, nonbait ez du balio astotik jesteko. Bai hemen ere zorrik ezin dakitatu, batari estopesan beste aipitatu, batari utzi eta beste idebekatu, berdin da aiak zuri naiz horiak pintatu. Senyora ark ileiak kendu dit arnasa, udaltzaina da berriz egoskor arraza,
Hemen gertatu denan epaia erraza, tokirik ez egonda ez da ezer pasa.